Zeniako hortenaz italianoek ademaz olako puñal bat, olako zer bat, bere estutxiaz da nik ez dakit hori zelan topo genduen erosero, italiano zen, etxeinukin genduen hori, bai. Da moruek eta horrek pasetan handik komentuan derutzen hoxe iruditzen dugu. Eta jentiak... Bestik erreketiok, bueno, algo da tortesien, da gure amari, venga, prepárame, no sé qué, eta gure amak igual nertu haitzen zau, igual arrontza prikitue, erolako zera, eta xampon batzuk bai, gure amari diru emon zien. Da gero da, detalle bat, orduan gara, gorritzen dirue, gure haiteke lapiko baten sartut, makatzen azpizen pinia dan, ziderrezko monedak eta, hori, bueno, gero topo dut zen. Baina orduan, ia esaban diruk esaban balio. Orduan dana ginen eguen, da medikun hanriek, izeban Alexander Jaizozan, orduan xe, orduan izu bautixo hori esan, ezegi da, bautixo pagau gizan, azera, da gure amak prestadutzan mediku nari, bautixo pagetako zela, horre dira, gehiago zaporiozu, baina, bueno, gure amak eukidon eukidi, txampon batzuk hartzeko, adekin esanak.